Rock jaialdirako janari salmenta 5 eskaera izan ditugu, postuak jartzeko, 2 postuentzako lekua daukagu, eta ondoren egingo deguna da 2 postu horiek betetzeko 5 horien artean, eskaera egin duten 5 horien artean, zozketa. Ikusi duzuen bezala, zozketa egin da, lehen 2 postu atera dira, beste 3 jarraian sartzen dira. Zozketa honen akta Andoaingo udaletxeko web orrian zintzilikatuko dugu, eta besterik gabe. Eskerrik asko guztiei.